Gorputzeko atalekin jolasean. Asmakizunak gustoko dituzu? Erantzun zuzena zein den adierazi beharko duzu. Has gaitezen. Enborraren aurreko aldeari nola deitzen diogu? Seinala ezazu. Sabela da. Gorputzean bi ditugu. Atzamarrez osatua dago eta txalo egiteko balio dute. Zer da? Ziur zaude? Eskua da. Ongi! Gorputzaren beheko aldean ditugu. Luzeak dira eta oinez ibiltzen laguntzen digute. Zer dira? Ziur zaude? Hankak. Oso ongi. Eskuetan kokatuak daude eta guztira 10 ditugu. Zer dira? Seinala ezazu. Atzamarrak dira, hori da. Enborraren atzeko aldeari nola deitzen diogu? Ikusi duzu erantzuna? Bizkarra da, asmatu duzu. Bi ditugu pertsona bakoitzak. Nahiko luzeak dira eta puntan eskua daukagu. Zer da? Seinalatu duzu? Besoa da. Jarraitu horrela. Pertsona bakoitzak bi ditu. Hankaren beheko aldean daude. Eta hauetako bakoitzak behatzak ditu. Zer da? Esan duzu zein den? Oina da. Ongi ari zara. Oinetan daude. Eta 10 ditugu. Zer dira? Ikusi duzu erantzuna? Behatzak dira. Oso ongi. Lan bikaina egin duzu. Txapelduna zara.